Egunon, Lab eta Ernaiko kideak Donostian elkartu gara, gazteontzako lan eskubideen gida berritzeko. Ikasturte osoan zehar Ernaitik hainbat ekimen egin ditugu gazteon prekaritatea salatu eta gure bizitza zeharkatzen dituen ziurgabetasunari aurre egiteko, eta lan eskubideen gidaren berritzea ere norabide horretan kokatzen dugu. Lan eskubideen gida honekin gazteok lan merkatuan eta gure lantokietan bizi ditugun 11 egoerei amaiera eman nahi diegu, lan kontratu, zabor kontratuak, ikasketak eta lanak uztartu behar izatea bizirauteko eta beste hainbat egoera, eta proposamen honekin eskubideak ezagutu eta eskubideak ezagutuz borrokan eta antolakuntzan berresteko pausoak eman nahi ditugu. Eta zer topatuko duzue gidan? Gidak berrikuntza batzuk badakartza. Azken lan erreformak jaso dituen berrikuntzak jasotzen ditugu, baita ere atal berri bat, lehen aldiz, gaztelangile batek lehen aldiz kontratu bat eskuartean duenean arreta non jarri eta zeintzuk diren bere eskubideak momentu horretan argituko diena. Eta bestetik, jarraitzen dugu beste hainbat atal garrantzitsuekin. Kontratu desberdinak, bekadunak, praktikaldia, kalderatuak zaretenean nola jokatu, eta bar jasotzen dituena. Eskubideen ezagutza antolatzeko lehenengo pausoa delako, dei egin nahi diogu Euskal Gazteriari maiatzaren batean Laben mobilizazioetan antolatuko ditugun gazte bloketan parte hartzera.